Ados daude hizkuntza guztietan daudela bestetakoak baino hitz egokiagoak diruditenak kontzeptu bera izendatzeko. Berd baino egokiago dirudela txorik, eta pajaro baino batez ere. Pajarok egokiago ematen duela euskaraz birrigarroa esaten zaion pertsona maltsurra adierazteko. Horren harira, Ramon Zulaika idazle donostiarrari aspaldi irakurritakoa datorkio gogora Juliari. Finlandiako hondartza batean omen zegoen eta bertako batekin egin zuen topo. Etzioten elkarri ulertzen. Garaian ingelesa etxegoelako hain zabalduta eta etxutelako hizkuntza amankomunik. Bertakoak hitz bat idatzi omen zuen hondarrean. Tamalez Juliak ez du gogoan zein, eta beste horren beste egiteko eskatu zion idazleari. Hitz bat aukeratu egin behar zuen beraz keinua itzultzeko. Eta hori bai, gogoan daukazen izan zen. Pinpilin pausa. Atsegin zaion Amerikarrari pinpilin pausa. Butterfly ere izen ederra da. To fly besoak zabaldu egiten zaizkizula dirudi auskeratzerakoan. Dio berak erakutsiz. Soinua dastatzeko izenak txandaka esaten harrapatu ditu Martinek, azaldu denean. Jakin nahi du zertan ari ziren, baina harrik autoran txeraman du eskutik helduta nahikoa eta gehiegi itxaron arazi diolako honezkero.